Hau da, elkartasuna, batasuna, beste batzuen laguntza eskaintze hau, ikeragarria da, ezta? Hombre, politxa, izan noin dela 20 urte herriberan izan entzuten edo ezin ikusten alako ume kantidadiak euskaraz itxen da benik, eta politxa da ikustia zelako ibilbidea eta evoluzio hona eki dauen. Ikusten dugu, 5 urtetan belarri prestak eta hau biziak sortzen aritu direla euskalgintza eragileak guk emandako herriguarrak sortutako diru ekarpenarekin. Bezala, Herrigorakoen bisita izan dugu. Aurten 5. urtea da, Herrigorakoak gurekin ditugula, laguntzen, eta beraien ahalegin guztiak gure egoerari aurre egiteko jartzen. Eta, aurten ikasleekin etorri gara, eta gaur beraiek ere Herrigorara hurbiltzeko eta beraien aportazio txiki hau egiteko gogoa zeukatelako. Orduan, aprobetxatu dugu, beste ikastola batzuekin ere elkartzeko, eta Abritaseko bertako ikastetxeko A eredukoak, euskara asignatura edo gai bezala daukaten ikasleak ere hurbildu zaizkigu, eta hemen izan ditugu gurekin. Hemendikan jasotzen dugun diru laguntza hau, egunerokotasunean txertatzen dugula, ezinbestekoa da gaur egunean jasotzen dugun laguntza hau. Honek ematen diguna da, pixkat, arnasa hartzeko modua, ezta? Bestela, zailak egingo zitezkigun gauzak eta materialak lortzeko aukera daukagu Herrigorari esker. Hau da, elkartasuna, batasuna, beste batzuen laguntza eskaintze hau, ikeragarria da, ezta? Sortu zen gure gurasoek, eta gaur eguneneko eramaten dau, eta itxen dugu pastak, tejak, zigarrioak eta katumin gainak. Eta hori da produktu gehixen itxen dana. Ilusioa oso proiektu politxa da, zentrau itxen da herriberan ekonomian, eta proiektu horren bitartez bai bertatik jasotzen danatik euskarai bultzada politx bat emutia, eta eixezan igerri izan da azkenen urtietan ekimen horretatik euskara jaso izan dagoenen laguntza. Orduan, aldatetik inpaktu ekonomikoa bada alako enpresa txikinentzat kanpainak egoten dizenien, izaten da bultzada politxa. Zure produktua beste Euskal Herriko beste hainbat tokitan esatzotzuet. Hombre, politxa, izan noin dela 20 urte herriberan izan entzuten edo ezin ikusten alako ume kantidadiak euskaraz itxen da benik, eta politxa da ikustia zelako ibilbidea eta evoluzio hona eki dauen. Eta, eukitzea gure etxean gaur 80 ume euskaraz entzutia eta jarduntzea oso politxa. Hori da, 5 urte daramatzagu Euskal Herripuzka kanpainarekin. 5 urtetan 800.000 euro bideratu ditugu Nafarroa hegoaldean euskara bultzatzeko, ikastolen elkartearen bidez, AEKaren bidez eta sortzen bitartez ereduko ikastetxeetan. Berogailuak, igogailuak, azkenean baldintza egokiak bilatu dira euskara ikasi ahal izateko. Eta euskaltegietan matrikulazioa ehuneko handi bat igo da. Handi baten gure diru ekarpenarekin bekak ordaintzen izan dituztelako.
euskaltegietan, eta bultzada polita eman dio euskara ikasteko gogoa zeukatenei, izena emateko euskaltegietan. Eta 5 urtetan gauza asko lortu ditugu, baina oraindik ere gauza asko daude lortzeko, eta ezinbestekoa da, kanpaina honetan ere saskiak eskatzea. Eta diru ekarpena ze haratago, hemen gauza asko aldatu dira, azkenean gure begirada aldatu egin da, ezta? Batzuk igual euskaltzaleak ziren eta elikadura burujabetzari buruz hasi dira hausnartzen eta elikadura burujabetza zer den ezagutzen hasi dira, beste batzuk hasi ziren parte hartzen kanpaina honetan produktuak kalitatezkoak direlako, elikadurarekin harreman estua zeukatelako eta konturatu dira, beraien begirada euskarara ere iritsi da. Nafarroan euskara ze egoeratan dagoen, Nafarroa egoeran euskara ez daukala zertan arraroa izan, hemen euskaraz bizi daitekeela, hemen euskaraz hitz egin daitekeela, eta pizkatxo bat ari gara zubiak eraikitzen, ezta? Eta deialdia nahi dugu egin auzolanetik beste auzolan batera, ezta? Erronka bezala har dezazuen azken egun hauetan, ez azkirik sekula eskatu ez duen jende bat, gutxienez bakoitzak pertsona bat, edo saski bat, ea posible duzuen beste saski eskatzaile berri bat topatzea. Eskatu zurea, konbentzitu bestea!